elkarrekin bizi zarete. Ainhoa, Oiana akupuntura ikasten ari da. Gaur orratz pila bat eskuartean duela hurbildu zaizu. Zugandik gauza onik enuen espero. Orain akupunturak jarri zaitu bero, baina galdera txobat egin nahi dut lehenengo. Zerbait gertatzen alda gaizki eginez gero. Trarai, lararai, lararai, gaizki eginez gero. Akupuntura izan dut nik beti gustuko, baina arriskua dauka zertan eginuko. Faiatu ezkero hil alzara ta punto, baina kasu horretan ez zara ohartuko. Larai, lararai, lararai, ez zara ohartuko. Jaja, ze graziosa, aigure neskatxa. Beste zeo zer nahi detnik, badet esperantza. Logelan badet pampin tropela de masa, hartako batek badun eska nere antza. Trarai, lararai, laralai, neska nere antza. Atera nahian zabiltz, nahikoa etekin. Ta bertan badaukazu, makina bat panpin. Budu egiteko zure, antza dauka, enfin. Obe probatu ezkero beste norbaitekin. Trarai, lararai, lararai, beste norbaiteki. Pixukide artean alde handia bada. Zuri zuku pixka bat atera nahi jada. Kursiloak egiten ainoitua zara, urrena apuntatu sukaldaritzara. Trarai, lararai, lararai, sukaldaritzara. Oso ideia ona eman didazuzuk, taurrengo baterako apuntatuko dut. Olan eingo dizkizut errezeta batzut, baina olan igual ere hile egingo zaitut. Trarai, lararai,